Zertanabil, llegas, Mirrin. Zertan ez, eta zuek? Zertan ez, amaiketako bila jaitsi gaitu. Bara, jana hemen? Izterra ala egala, guri guri azor. Ni pinguinoa naiz. Hain zuzen ere, egaz mirriñok, zuk arrainak jaten dituzue, egalariok, hau da, ni pinguinoak eta arrainak. Azken aldian arrain gutxi dago. Beda, az... Atzera zirintzu! Jatorduan pentsatzen ari naiz! Egon! Aurrena ikusi hau! Bai, oso celebrea! Behinko agatik! Era zibilizatuan egingo diago, jarri hilaran! Zer daukazu hankan? Zer, trastetxo hau? Ez, abintora jaman du! Isildu! Egaz mirriñek aldera zorrotz bat egin dit! Eta erantzuna merezidu. Argi azalduko diat. Alienek abdukzitu ninduten. Pazientzia behar. Ixeldu! Entzun txikito, horkampuan zerbait zegok. Izakiak, ez gu bezalakoak, handiagoak, izugarriagoak, adimentsuagoak, galdetu nola dakidan. Nola? Arrapatu egin nindutelako horri xigatik. Hori sinestezina da. Nola sinestezina, egia du, kaitz batean pausatuan nengoan lasai eta bapatean, eraso! Pinguino handi itxusi modukoak, aurpegi gizena begiak elkarren ondoan, ez luma, ez moko, eta gauza horiek zintzilik, luzakinak! Probak egin zizkidatean, lotu egin inditean eta traste punta zorrotz bat hartu, eta sasta! Ta gero, konortea galdu nian. Kontxa! Esnatu nintzenean, hau, gauza hau neukaan hankan, egalari guztiak arpa jotzen! Ei, zegertatu zaikanka hori bito, iraingarria izan zuan. Eta gero zer? Ira ingarria izan zela, zer gehiago nahi dupa? Bueno, ez zintuzten, Jan? Ez, egia. Nire maina eta erreguek euren alderdi sentibera ukitu zidean nonbait. Nik ere ukinezak ez zure alderdi sentibera? Saiatu aiz txiki, baina ez. Ez, ez! Zertanago horregaz mirrin irten hortik? Igona! Igona bere alaxe! Itzei esegitu dut txilio! Nire abduzio eta txatxukeriekin! Ei, abduzitu egin indite! Garekak azar horrekin! Argi gero edo saban jiri deituko zioan! Gaitzaren ere! Nora zoazten! Bixilara zitazue! Abduzitu egin inditean! Zer mandu zarrain pixka bat, ez dago harrein! Pinguinozat...